Kaixo, Carlos naiz, eta, grabaketa honetan erakutsiko dizuet nola lan egin dudan bat A atazan. Bai. Azkenean, geniali erabili dut azaltzeko egin dudanaz, azkenean, hasi naiz, kurtsoa hasieran prestatu nuen infografiatik. Bai, hau da, jarri dut hemen errezago izateko bilatzeko, eta hemen egin nuena izan zen adimen artifizialarekin atazabakoitzaren azalpenak igo, eta eskatu nion zerrendatzeko erramentak. Orduan joan nintzen aztertzen banan eta aukeratu nituen batez ere erabiltzen ditudanak gehi beste batzuk naiz eta ez erabili ohikoak direnak, edo ezagunak. Horregatik, atera zaizkit hainbeste atal bakoitzean, bai. Mendik joango gara atzera. Gero, kurtsoa aurrera joan ahala, aukera izan dut beste herramienta batzuk ikusteko, eta hemen gehitu ditut, bai. Sartu ditut batez ere ChatGPT, DALL-E, Gemini, hemendik beste herramienta batzuk. Gero, ikusi dugu dokumentu hau, aztertzeko herramienta bakoitza, ea gorria, horia edo berdea diren, hemen azaltzen da, berdea bada ez dago arazorik erabiltzeko, horiak, erabil daiteke, baina kontuz, eta gorria hobe da ez erabiltzea, ezta? Orduan, zer egin dut, hartu dut aurreko infografia eta esteka batzuk sortu ditut. Non? Ikono bakoitzean. Adibidez, Kanban sartzen bagara, ikus dezakegu, hau horiz dela. Orduan, hemen agertzen da, erabil daiteke zenbait murrizketarekin edo eta arretan neurrirekin. Eta hemen ematen dizu horren azalpena, ezta? Zergatik horia den ala ez. Hau dena hemendik hartuta dago. Bai, gero azalduko dizuen nola egin dudan. Eta erabakitzen badugu erabiltzea, irakasleok izan behar dugun kontutan hemen jarri dut. Bai, kontu instituzionala sortu behar da, ezta? Osea, ez erabili kontu pertsonalak, dato pertsonalak murriztu, kontuz honekin ibili behar gara. Eta ikasleak baldin badira, gauza bera, agertzen dira beste bost aholku, eta jarraitu behar dira erabiltzeko arazorik gabe. Bai. Gero hemen, diseinu moduan sartu dut irudi bat, eta batez ere hemen sartu dut esteka, nahi badugu irakurtzeko programa honen sortu duen politika, ezta? Orduan hori egin dut ikono bakoitzarekin, ikusti nahi badugu Moodle, Moodle ikusten da hemen berdea dela, orduan erabil daiteke arazorik gabe, eta hemen azaltzen du zergatik. Gauza bera, irakurri nahi badugu, bere politika, hemen sortu dut esteka. Bai? Eta horrela egin dezakegu programa guztiekin. Denak dira berdeak edo horiak, bat izan ezik, Edmodo topatu dut gorria dena. Orduan hemen azaltzen dira beste bi programa berdeak direnak eta bere ordez erabil daitekenak. Hau sortuta gero, zer egin dut? Hausnarketa pizka bat eta hemen hau gorri zenez erabat erabaki dut, osea ezabatu dut, eta horiak zirenak iaia hemen ez dira ikusten, ezta? Azkenean geldituko naiz bakarrik berdeekin. Baina ikusten denez hemen adibidez programa bakar batekin gelditzen naiz, eta egia esaten badizuet ez dakiz ze programa den. Baina desagertzen zait YouTube asko erabiltzen dut.
hemen desagertzea Word, Excel, PowerPoint, berdin zaiz erabil dezake Doc, Sheet edo Slides, ezta? Hemen gelditzen dira Moodle eta Google erabiltzen dituenak, Kahoot erabiltzen dut. Hauek interesgarriak dena, baina hemen ikusten dut arazoa badudala, ezta? Canva ere desagertzen da. Orduan zer egin dut, azkenean osatu dut beste bat, eta gehitu dizkiot programa batzuk, bai? Berdez direnak, adibidez. Hemen desagertu da YouTube, baina sartu dut bideolink. Eta hemen azaltzen du, berdea dela eta YouTube antzekoa dela. Orduan erabil daiteke arazorik gabe. Hemen esteka honetan, zurazki azaltzen du. Inglesez dator, baina, bai. Hemen ere, gehitu dut beste programa bat, Adobe Express for Education, berdea dena, hemen ere, gehitu ditut programa batzuk osatzeko, ezta? Eta nik uste dut programa hauekin nahikoa dudala nire klaseak prestatzeko eta emateko. Bale. Orain, momentu batean azalduko dizuet nola lortu dudan informazio hau. Bai, ni sartzen naizet Puzzlen eta badakit berdea dela, bale. Adibidez egingo dugu YouTubeekin, bai, ze YouTube horia denez, ikusiko duzue nola lortu dudan informazio hori. Orduan izartzen nahi zap GPTen eta hemen badaukat prestatuta prompt bat, bai? Eta prompt honetan azaltzen diot hemen ikusten da YouTube programari buruz informazioa emateko. Orduan eskatu dizkiot postpuntu. Kasu honetan behitu. Esaten dit gorria dela, ezin da hezkuntzan erabili. Eta hemen azaltzen du zergatik den gorria eta proposatzen dizkit beste programa batzuk. Jarriko dugu beste adibide bat, adibidez Canva programarekin. Canva esaten dit horia dela. Azaltzen dit zergatik eta erabili nahi badugu irakasleok kontutan izan behar ditugun 5 puntu hauek dira, ezta? Eta ikasleek kontutan hartu behar izan duten beste 5 puntu, beste hauek dira. Eta hemen eskatu diot jartzeko pribatasun politikaren esteka, bai. Orduan hau dena, ni joaten naiz ona, jarriko dut edizio moduan, sartzen naiz adibidez hemen, eta hemen sortzen dut leiho hau. Eta joan naiz honen esteka itzatzen, hemen ere tekstua, zergatia itzatzen, izen aldatzen eta irudi bat jartzen. Besterik ez. Hau izan da dena, espero dute ariketa honetan dena sartuta izatea. Eta besterik ez, hurrengo lana arte. Eskerrik asko.